Nafarroa garaiko presidente jauna, nora begira zaude? Nafarroa garaiko presidente jauna, zerk itsutu zaitu? Gure herriko historiaren horri alde beltzena, oarkabean irazten. Zeinek azalduko digu obsesio honen funtsa, zeinek zentzugabekeri honen errokaldua, inor ordezkatzekotan ikasi lehenengo gaia, gauzak estereon beti hobe ulertzen dira. Inork ez zion inor bere teilatuari harri gehiagorik bota. Teilatuko gehiari itxu harrika. Zeinek azalduko digu obsesio honen funtsa, zeinek zentzugabekeri honen errokaldua, inor ordezkatzekotan ikasi lehenengo gaia, gauzak estereon beti hobe ulertzen dira. Nafarroa garaiko presidente jauna, zerk itsutu zaitu?